Ordiziko egoitza izan zen, lehenengo hasiera horretan kutsatu gehien ontzien residentzie. Bertan aitonamonan erdik iltzin zaizkigun eta langile ia gehien txenak ontzien kutsatuta eta hamar ingresatuta. Unero lanera bueltatzen ginen goizeko zazpiterritan gure galdera bakarra zen. Gaur noiz, nor, gaur zenbat. Egunero hiltzen zitzaizkikulako gure aitona mona maitek, eta gogorra da ikusten duelako egoera zala aldatu, eta lehen egoera gezki bali mazion okerrago gaudelako. Urte gogorra izan da neskak, greba etetea erabaki genuen, estatu alarmaren bezperan, eta lanera itzuli ginen, arro, gogor, sekulakoak bizi izan dituzue zeuen lan zentroetan. Eta dena dela, instituzioek tratxtu txarrak ematen jarraitzen dute, eta oraindik ere jarraitzen dute. Nola gaitzetsi gaitzake diputazioak, egoiarrak hiltzen eta langileak behartzen duten babes neurririk ez eta hau salatzea batik? Onartezina. Bueno, esango nuke gure galdera gaurkoan zuzenean Markel Olan hori bidali diogula, eh? Gure ustez, gure galdera, ze gehiago egin behar dute langile hauek, jakindare 250 egun greba egin dituztela, jakindare pandemia erdi batetik pasa diela, jakindare arriskuan jarri dutela beraien bizitzek eta beraien senideena, eta guk jakin nahiko genuke Markel Olanorentzat zer gehiago egin behar dute langile hauek. Eh?